Bideo honetan, bi puntuen arteko distantzia zelan kalkulatzen den azalduko dizuet. Bueno, espazioko bi puntu, bai? Koordinatuak emonda, bi puntuen arteko distantzia izango da bi puntu horiek lotzen dituen vektoriaren modulua. Vale? Orduan, kalkulatzen da zein dan vektore hori, AB vektorea bekena eginez edo BA vektorea aken B eginez, eta gero kalkulatzen dugu vektore honen modulua, eta gogoratu dela, errokarratu koordinatu guztien berbiren baturak. Vale? Adibide batekin ikusiko dugu. Vale? Zelan kalkulatzen dugu A eta B arteko distantzia. Lehenengo AB vektorea kalkulatu behar dugu, gogoratu horretarako bekena egiten badugu, AB vektorea egiten badugu, izango da bekena. Bai? Eta bekena izango da 3 ken bat 2, minus bat ken 3 minus lau, eta lau ken minus 2, 6. Eta orain, honen modulua izango da erro 2 ber 2, gehi minus lau ber 2, gehi 6 ber 2. Lau gehi amasei, hogeita amasei, erro berrogeta amasei, hau da, 2 erro 14 unitate. Hoi izango da distantzia. Honan kalkulatzen dugu bi puntuen arteko distantzia.